Kaixo! Bueno. Guazen, darkaitera, ematera. Our war is not one of battlefields and fleeting games. Vale. Ei, lasto usteo barruan daula. Txoin. Txoin, lasto. Lasto gainera zuzenien dago be bai. Lasto man. Ei! Ze pasatzea? Lehenengoan malizian gainditu gara eta bigarrena, urrengo nivelean Joder, nautela. justo zuzenian jarri naiz. Digo, hostia, hilasto daota. Berdin da. Bueno, ni sartzen nao. Urrengoan nahi bozu. Bale, ni nago misio hau malizian urrengo nivelean irauten dudana. Vale. Abizatzen zaitut. Ok. Edo bukaren eltzen gara edo bestean moduan hasi eta berehala pikutara. Bueno, ok, vale. Zeitxuan orduan. Aurrekoan ineban be... bat ilunetan zeuana. Asi da, txorradak. Ni pare bat egin dut ilunetan. Zuzenien nahoitzen, eta jarri jaldea lo del ventana eta hostiz. Kauen dio. Ui, a ver, zentratu gaitezen, Hor bai. Beintzat denen da biziko zonaldea gainditu nahi dut. A ber, egisa da. Zasko ez dut eskatzen. Bueno. A ver. La story leio bat jarriko. Leiotxo bat zure streaminga justo onduan. Bueno. Batzutan gertatzen da. A ver. Vale. Ilunpetan jokatzea gogorra da, Joder. Aita malizian ere. Hori sobre todo. Danen gainetik. Montatzen da ose mikroan. Vale. Karo. Rebroadcasta daukat. Saratak eta kenduarik. Vale, oin bai. Oino ondo entzuten vale, ya está. Sartzen nao, iniciar... Egon damos eta gertu dela pila franko tirabere eta akatu gaituzte guztiak. Ez que ya nivel batetik aurrekoan gertau jauna. Jumisa poliki, lasai, pazientziakin... Baina besteak irura joan dira en plan asako eta nire zaten, a ver, nola asako? Hau izan behar da oso tactics. Bai. Zu esto. Hala, bator. Sendatu. Zune moduan. Ez dakigu granada, metralleta, lase... Epa. Bueno, kontuz horrekin. Erditik moztuta. Ole. Bueno, emotea, zeu agertzen da hola.
Jo, lehengo aldiz kargatzen deten hau. Nondik dator hori? Bueno, lehen malizianak bat dugu deabrua. Bala. No, non dago demon. Bai. Eta? Bai. Eta zeu Gero tokatu dugu misioa, zema. Esan da, ez idun betan dagoena, gainera hor dago, tio, oza, ez. Deabruaren izenean, mesedez ez jun. Venga, txiki, sartu ya jokora. No pronuncies los nombres de los traidores. Entrar en el piso de cuarentena. Baina ditut bi arma berri tiro egiten dutenak eta hau da eraginkorrena, beste da oso taktikoa. Hori bai, dauka perforazio indarra espektakularra. Zein espatia? Ala metraietia. Beste metraieta bat, gero jokatuko du, erabiliko dut. Ah, Jokatzen lanza- dudanean zurekin. lanzallamas bat lortu dut. Aunque izan pixka tabla sistrintxua, baina bat erosiet. Aber erosten agertzen jaten geixo. A ver, Lehen partean baino gehiago joan dugu. Gainera lehen atera zait jokaldi bat, izan dela nahiko polita ikusten eta bar, izan da la bota granada bat aturdidorea, eta gero txakurra hil. Rekargatu eta txakurra hil. Ona. Izan da kasualitate handiarekin, Joder. Bai, baina hori da suerti. Bai. Bat. Ja barruan nago, Herriak boskatu zuen jokatzea partida batzuk malizien eta besteak ere zian nore egiten nabil. Hogeita mairu %. Hogeita mairu. Hiru boto, bat bia jokatzea malizian eta bestea jokatzea erezia. Vale, go! Guazen ikustera ze armada eusko jarrita. Vale, bolterra daukat eta espatia. Vale. Guazen ikustera berse oso desentia urten dan, baina... Hori ez. Akaba hori... Hiru eta lau mila. Behi.
Hola eta jode konbate. Hau ze... Vale, biozitura lortuta. Bestea baino urrutiago heldu gara. Gainera malizen izateko inkarterez nahi jokatzen. Está txarra, Txin. Ni hola sei dut. Vale, urrengo zonaldera. Ongi. Vale, ni volterrak noia, así que... Vale. Semisiño dauzko, kontrato daren. Ez daukat kontratorik? Seguro? Ez? Nire kontrato bat da akabatzea mila... Ez dakiz zer kostroso, aste batean. Mila. Bueno, ez oina gertza bat. Vale. Vale, recoge 12 escrituras. Matas Saspirun de Rotamar Kostra cuerpo a cuerpo. Kostra zeintzu dira. Mila. Hori da galdera ez dakidala. Kostrosos, ez da zeintzu izango dira. Hiru objetivo secundario, puf. Beste, Saspirun de Rotamar Kostra a distancia. Es que kostrosoak ez da... Malditos. Diren. Claro, malditos izango dira... A zombi, olakuak, ez? Baina... Suposatzen dut. Kostra igual da armaduria daukenak. Puede ser. Ez dakit, ni lehen da biziko partien akatitut 32. Baina Mata denez 5.000 modu pasibo plaga. batean... Ez dakit nola egin behar dugun. Buah. Vale. Yo. Vale, no es. Aurrekoan jarri neban tipo de rubio, baina zeban emuten jiman. Pues pero ez igual muy gael eta horrelako zer. Ez que da rubixoa nahiko iluna, orduan. Kostroso izan daiteke agian... Armadura dunak. Automatikoak dituztenak eta horrelakoak. Osea, horretan agertzen ez direnak. Hori da, bai. Ese misiño raro daren gaur. Ostia, misiño mordu dare baina. Batekuak dago bat, baina sin más, inda daukat. Supongo, klaru dago nada. Bateko batamen con secundaria inbarik. Epa. Orain gainera bitrol eta nurkoleko mozolo bat. Ez eskerrik asko. A ver, Ezin dutzut inbita horla zarenien. Anoia volterran eta entrenatzea. A ber, zenbat minitxioten katxarroak. Non dago, amen. Amen da, ez. Este aldian. Bueno, ez da gize dago. Santification! Hala, zein dut. Hala, bota indozta. Nondik? Jokotik. Bota indost. Berri sartzea, noia.
Bai, Bota ikusten dut. egin. Zuzeneko agertzen da desagertzen zaren bakoitzean. No puede ser. No. Desesperation. Sartzen nago berrixa. Badoia. Jendea azten diren jokatzen zertara eta estimen badaukat agertzen zait pantailan. Ez dakit nora zira jokatzen ez dakit zer. Ja. Bota indosta. Santifikatzera jo naiz eta ustot Deabroaren semea esan dozta. Sala eta pikutara behar dozta. Eta guazen sendatzera. Vale. Barrure. Oina askarra odoia. Ez da izaitxe bota hostan. Kauen dio joku honekin ni. Vale, Gaur probaudet bat. Warlands, erolako zeuze. Estimen dago gratis. Bai, Warlander. Izena bai benik gabe. Bai, ala. Warlander. Bai, baina dauka soinu erroren bat, jokuak eta da desagradable. Eta bieldujet soportia a ber ze hostixa. Ze beste joku danak ondo dabitz eta horretan ez. Osea, que euren jokuan zehose da. Darktai, ja dabil, fallo txorrak egiten. A ver, joazen. Opciones, interface, vídeo, pantalla completa es pantalla sin bordes. Eta oin, vaya gastzen da. Vale. Vale, hoy vaya, barruan nao. Tope visual. Tiririri. Ez berriro zen alde hau, lehen ia agatzen daute hemen liburu batekin gainera. Liburu bate, Osea, 3 liburuak genituen, eta nik bat, bai. eta egon da momentu bat, egon naizen armadurak gabe hor, aldi izan dudan moduan ies egiten. Eta azkenean akatu indotzu. Say what you must. Ze niveletan jolastu bio, malizia? Nina jokatzen online, herejia, urrengoa. Vale. Zurekin, nahi duzu nivelean. Ez, bingo Edo proba. malizia edo herejia. Bat jokatuko nahi bozu. Eta heregian jolastuko. Herejia. Herejia. Volterman. Guai. Karga oso bat. Eta ondio ez da hiltzeni. Zer bikraneo orain, goian.
Raitu patogenoen bila. Desenbanando, bestela hemen, hartu igaroko dugu. Espatia egin no, ez du bukatzen inoiz. Eta honi. Kaka. Ez que da libururik ez daukadan. Eta bueno, badatoz laguntzera. Gizon emakume jatorrak dira. Gaiztua naiz. Gizaki onak dira. A ber, eta beste Eta espata dira bat. hiru ez dakize Kristo eskaneatzea. A ber, beste espata bat hartu. Bi falta. Eta izkorakin ze bat hiltzeta. Batera. Vale, bat hil eta bestiak. Vale, azkena falta da. Kristoren etorri da Kriston horda. Boa. Bizitaz dato gaude, baina irauten dugu. Au! Hakatu naute. Bueno, Ya está. berdin da. Zein falta da. Ez, heldu behar gara estrakzio puntura. Baina oraindik ere etxai asko falta dira. Ez da Eta joaten zarela korrik ezeltzen zara. Baina agertu gaude. Ah, Igo behar dira tubo batzuetatik eta gauza batzuk etxai batzuk zuntzitu. Vale. Gauza da, joat, iaz egiten badute ere... Aizkolari! Naiz eta ni ez Aizkolari! Aizkolari! Zuz! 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 Raggers and Gunner, ez dakiz esan nahi den hori. Zuz! Zuz! Raggers edo movida hori. Zuz! Hostia, bia batera acabo ditxuti. Zuz! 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 Aizkolari man! Zuz! Zuz! Hau kosta bitxe bat. Jo! Jo! Honekin txapela ez tira bazten. Jo! Eta, Zuz! Zuz! Jo! esan jo, gure plane, eta hautia zue pakian. Eta Jo! bukatu misioan, Jo. entzan ez banaiz ere, Jo. helbura lortzen dugu. Ba, ya está. Harry. Ez dute gaziurik egiten. En plan, gazen korrika... Venga, aizkolari. Jo! Zuz! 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 Hala, Ja? hala, joa, baina... Leicester daude, ez daude urruti, baina ere ez gertu. Ikus, orain, badago. Ja gutxi falta da. Go. Ranei. Go. Ez. Nire bidez etorri. Aizkolari. Listo, badago. Eta Ez. meajarekin teletransportatu nahi. Bala. Ya está, bukatu Bai. duzu? Bai. Vale, kabora noia orduan hemendik.
Ibili naiz aizkozale. Aizkoralizale. Esan du, de, akatu nautelenago, ez desan diet, Juan egazkinera, Bai. Eta jazta. eta gero ja misioa bukatzen da. Claro. Esaterako hiltzen bagituzte guztiak, eta ni heltzen banaiz Egazkinera. irabazten da. Claro. Magia. Claro, claro. Bueno. Bueno, Vale, azkenengo partida ere zian. Hemen rekitzabekin, espero dezagun lehenen da biziko 5 minutuak behintzat irautea. Ikusiko dugu gaztiek. 5 minututan akatzen magaituzte, bagian bigarren bat, apur bat, baina zehatuko gara lehen da bizikoan irabazten, betiko lez, eta punto pelota. Invitatzia nahi dautzu gaina ondio sagurten dela. Ontxe, ya está. Ha rechazado, baina ze. Oin bai, ez da? Ni bai eta zuk neri ez. Ai, amaitx. Emon. Non dago, zea? Volterman, gure laguna, lo. Batzen mank. Guazen, enperadoren hitza munduan zehar azaltzera. Eta gustauko ez baduzu, katapuntzin pun. Pimpan, toma la gase. Bueno. Ez da gure arma ikusiko den, baina, no. Berriro? Berriro berdina? Bizio, hau da irugarren aldiz joatzen dela pantalla berdina. Ondo? Baina buruz dakizu ya. Beste gauza bat. Ez. Baten batik ordaindu da berixe. Bueno, ogrete eta bestia ze izango, Ogrete, bestea, agian psikikoa edo frankotiradorea. Ez dakit. Bestia kriston traje dauke, honek. Dauka begian hori, baina hori bakari estetikoa. Ez, eta ogretia be, bauka, betaurrekoak eta arropa. Estetikoa. Nina izan arma potenteak eta gero ja estetikoa. Hori bai. Bai, bagoia, ja, hasitxa dago gauzia. Nundare. Hasierako pantalla dago, Ralentiza. Ya está. Tengo el bai. Y a la arma Actuna. Hala, juninda. Gauza daukala kriston retrocesoa. Nire arma ez du nago, horregat nahiago dut beste arma mota batzuk. Hauen dio. Aizkolari. Onda ogretie. Agot. Ogrete gure laguna. Hemen bate badago, ala? Honekin da.
Vale. Hango zuen oso txarrak zarete, banoa. Banoa ni bakarri jolastera. Granada. Eso, gretea hor dago. Bai, hemen dago. Galdetu zin non dagoen, ez nuen ikusten, esaten joango da. Carga. Anan. Torri ona. Mierda, karga enbio 8 bala bakarri dauzkat. Hala. Bai. Txuk batez ere bizite behar duzu. Bai, hartu dut. Bueno, Eta lasto hendi txapel barranka. egaran. Egarandoa gure lasto txapel. Aizkolari, burua mosten egunero dabil. Gialari, trialara. Nun dator? Aizkolari. Lankotik erasotzea ez da zilegi. Gu egiten badugu bai, etaiak ez. Lasto txapel, nun nabili. Aben. Ya está, dana garbi. Ez daukat balari, bala potentia nahi denik, Potenteak, zer dia bala potenteak. Bala kaundixak. Polterranen dako. Ez que beste bala txikixak ez da... Zin duzu edo munizio hartu, ala? Ni daukat munizioarena. Joder. This task calls for training and discipline. Respectfully, I believe our party lacks both. I have discipline fit to shatter mountains. Training will attend to itself. Vale. Amendare bat. Esplosione. Atentzin nabil. Munizioa... Bueno, munizioa jarri dut beste aldien. Baina, bueno. Ez da gaizki etortzen, gehiago. Nundi datoz? Mierda. Volterman, gure laguna. Volterman. Nun dago? Bueno, berak izu laguno. Hendik aurrea, reki izango da Volterman. Volterman, gure laguna. Hemen dago, sendatzeko gatxorra nik hartuet. Aizkolari, gure laguna. Vale. Medical Station.
Ongi, orain jarraitu ezagun aurrera. Dago hor barruan bat. Joe, eta ni bat gastaudet. Mierda. Hostie. Dano batera, Estela. Albatea pigutara. Bolterman. Aizkolari. Ez dakit nola biltzen den. Honekin dago. Oina aktiba bimia da, berriz. Aizkolari. Aktibatu dozue? Bai. Bai, gero joan behar da gora. Vale. Baina, lehen da bizi zonaldea garbitzera. Mierda, kargaba inbiadet. Bolterman, gure laguna. Hori ikustu duzuena, apur bat irreala da izan ere, hori bota dut Boltermanen gainetik, eta buru erditik. Aizkolari! Bizitza biadet. Juggernauti! Zitze behar dugu. I hemen balak eta dare. Kakatxakurra. Esto es cujo. Ez dira eta sartuko. Bueno, sartu bai irten ez. Nun dago. Atzetik arrapadoz. Berriz. Arrapado bati eta neri. Berriz. Onja, akabauta. Mimoak nahi ditu zurekin. Tira zue pakian. Buah, chaval, Bolterman. Ufa, eskutua, mesedes. Bizitza. Dago. Akabauta. Ufa. Hemen, bizitzia. Dator. Joder. Aizkolari. Venga. Carga inmediato.
Non dago, zeinek hartu dago. Zeinek aktibau dago. Ez dakit. Vale, ona, botoira. Ya está. Vale. Ondo. Daukat bizitzara. Bizitzana. Zut aurrera dagoela bizitza berreskuratzeko... Bueno, berdin da, por seaka. Oso gaizki genden, zutanik genden oso gaizki. Fun. Vale, ya. Balak. Vale. Ya está, dana garbi. Han badoia besti. Joder, nun dago granadero. Sebatiko preguio. Juan egin zait. Rekonektatzela berriro. No me fastidies. Zuzeneko gauza, jokotik ez nahiz atera, partidatik. Bai, batzutan jause egiten da. Banoa o... errefortzu moduan. Manoa, Bintzat partida berdinan jarraitzen dugu. Bai, ez dut zuela botatzen partidatik da, ez. Espero du zonalde berdinan egotea ez hasieratik. Ez dut uste. Normalian botaren gaitik aldate dut zue. A ver, espatadatza. Non datoz, ja barruan zare, ez? Bai, Hemen dare. goian nazko. Pikadoran gare, hemen. Gaur kipula. Karne, la picadora. Kipula zatituko dugu. Aragi pixkat. Egon Euskal Herria, gaurkoan froga arat gogorra daukagu. Gure sukaldari. Negarrik egin gabe. Eta kipula hori, nabarrun batzuk egiteko erabiliko ditugu. Bai. Ikusten duzue, bere gorpuetatik urtetzen dena, ba hor dira babarrunak. Eta odolostea ere bertan daukagu. Ondio batzuk biziri daude, guazen. Aizkora banatu. Zaten mankek minazu egin du. Jo, Egunon Euskal Herria. Greatest rewards shall hostixegi. Bai, nahiago alkain jantzi baina, Epa, Nundare. Hemen garetan. Beste ez daki... Kasuen... Kauen shot. Go. Hemen ez dago esebe. Jerusalem. Hartu reparatzaile. Kontuz. Ez daukat balaik. Jauzi naiz, ez da inoraino.
Ni ere jauzegin naiz bera. Ya está. Balarik ikusten baduzu esan, Irik ateratzen naiz bai. Bizirik esade, ez? Buah, hi jauzi naiz, ez da inoraino, Hemen dago bizitza. Ya está, bizitza hartu dut. Balak ez, baina bizitza. Orain borroka izango da behan, borroka lasgarria. Borroka... Ni balak nahi dut. Aizkolari... New location, Hard Block Laranax. Not that you could tell it was different. A ver. Sure, you must have heard of things I balak. held in greatest Ez daukat balaik. You should see Atoma during her festival. Do this alone. Remain as a circuit, a group. Hemen balak. Bai, horrek nahi du nik. It's not a pretty sight. Kargau inbiat. Hemen granadak. Granada be ez daukat. Zu badaukazu danala? Bai. Ni bala nahi dut, baina bueno. Aurreztu dut munizio hori bai. Bai, baina munizio hau ez nahi nik. Hau, handia. Service now engaging several protocols. Vale. Hemen dago bizitza, ez? Bai, Medicaine Station. Medicaine Station. PlayStation. Ba, hau da. Ez du akateatzekua. Hau bai dala, lau gauza inbia diala. Lau gaiza askotan gainera. Joder. Hemen da, hordak eta hordak mantentzea eskaneatzen zoatzen bitartean. Bai, hori da. Batek garbitzen eta bestiak... Nolak ez zeo zerbait. Zer egingo du. Nun dago? A ver, Buah, kargau inbiat. erdian dago, Buah, hilda nago. Eskina baten, atzien. Justo ogru bat horre da. Vale. Buah, kargau inbiat, eske bestela. Eske gorde inbiat ditut honek. Que ezin da eskaneo. ez kaka. Hau da azken aurreko zonalde gainera. Bukatzeko denbora gutxi falta da. Que dana batera bestela. Ya está, danak lortu ditugu ya, Buah, hilda no, menos mal atien nola. Vale, akatu naute. Nibe bai, balak dauzka tamen, jartzeko. Beste bientan konfiantza, baina zu salbatuko zaituzte. Da zu nun zare Gatibu,
Baina, zuen aurrean. Ba, borra gertuza. Balak dare hemen, Hori da. Justo ateatien. Buah, nao super penalizauta. Falta dira hiru... Bai, ya está. gauza horiek. Amen. Ese erasotu atxetik ez duela esertu ere ikusten. Buah, batoz gehiago. Armadura, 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 armadura... Buah, banoia. Bufa, Arma automatikoa... Han baten bat arrapa da. Banoia. Pikutara ju naiz. Eske beste arma zen ez automatikoa, nola baita esateko... Buah, hilda nao. Ba, horra agertuko naiz, baina. Baina 30 segundutan. Bat bakarrik dago bizirik. Zein? Tipo bat, beste irurakia. Buah, gainera ez gare onduan, gare kintopino noin. Anda, torro gretia. Ba, poliki juteko, eta listo. Bueno, baina bere arma da... Ba ikusten zen moduan. Bigarren frogan, txerrikia hamburguesa prestatu beharko dugu. Gaina bere perspektiba nahiko handia da. Beka, lagundu danak! Ya, bagoia. Rido. Hortik gora. ¡Ah! ¡No las ollaste, Jun! Thanks, my friends. Han bestia. Eske da estolderietatik gora. Bai, bakigu, baina. Eta hau da, guti falta denean, baina aldi berean asko. Hori da. Venga, korrika. Oin bai. Altera begiratu gabe. A full. Alortuko dugu, bigarren malizia. Ni ez dakit. Gatu naute, hegazkin barroan. Baina hau zer da. ¡Ah! Eta irazi dugu. Buah! Hau super surrealista izan da. Total, hor, hegazkilean barruari. Bai, hegazkin barruan agatu naute. Joi.
Bueno, gutxirezu sartu itxa. Esperientzia polita gainera. Bai, isa nivel ta erdi. Claro. Zenbat zailtasun handiagoa, esperientzia gehiago. Hogeita mar minutu. Ez Clavao. duzte mun eser gehiago. Bueno. Niri bai, baina nahi dudan gauzak ez. Uf. Intentsua onda, Jo, bukaeria izan da, telita Malizian marinerita. bat, eta gero eresian beste irutik bat. bira zitugu. Beste bat? Ba, bai, venga, bat gehiago. Vale. Rekizapez esan duenaz, azkenen egingo dugu, eta orduan ja, zuzeneko moztuko dugu, gertatzen dela medio. Hori da. Eta hartuko du bestea, soma txingun. Volterman. Hoi Malizian ingo gala. Pero Malizian, jaisten dugu nivela? Ba, ez dakit. Ez que segun besti, Espada pesada Bestea da, tumbos. aurtengoan jokatu duguna, baina nivel bat basuagoa. Bueno, bat, nahi duzuna, nahi berdi jat. Sí, aia zitu garen ez bi jarraian, ba, irugarren lortzen badugu primeran. A tope. Hori, a topera. Topera! Beste mapa bat, mesedez, beste Ba. mapa bat. Beiratu haber mapetan, haber zenbat dagon eregia modukua. Igual dao bat bakarrik. Eregia nivel lian daun bat bakarrik. Zona de tránsito HL 1611. Terminus del abismo. Asesinato. Vale. Hello, there. Teloideres. Ni aizkolari. Ja, yepa. Iepa. Yepa, y chapelaki noche. Wine and kill. Piri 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 piri. Param para barararam, param para barararan. Vale, aizkolari. Hemen dabil aizkolari. Konse... Anusarekin jokatzen dugu. A ver, barregarria da, Anisa zerren badakigulako. Ba, hori da. Pim, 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 pim. Baina nik beste zonalde bat izango nintzateke transporte moduko bat. Alienen ez dakizein jokotan, pelikuletan, baina ez alien. Agertzen dela... Kontuz. Nola ditzen da? Mike Fassbender? Headshot. Joe, a lo loco ez ibiltzeko. Hori, sartu da eta urten inda. Iski. Ia honekin Txakurra. borreza. Txakurra. Alkurra... Gaur ez da zure gana joan gaurkoan.
Ah, bale, kaka. Ez begiratzegatik nondik joan behar naizen. Emperor did a lousy job guiding you around, didn't he? Bai, gia moduan ere naiz aproposena ez. A ver, Ez hau mapa ezberdina da. Bai, hau ez da berdi, lengua, Kontuz Bomberman. Hala, banoia. Ah, hil indotzen. Kargatzi ebia dut. Lesendrado baita. Zein dago joten? Zein dago joten tiroka? Bota egian. Ez bota ez. Zuri be joten. Han goian. Non? Han goian, ya está, reventado dut. Zeuan bat hor sakoen goian. Oh, hor da, segitzen dago. Ontxe. Beste bat dago. Zein jodo ez da oin. Han goian dago beste tipo bat. Ah! Buah, atzetik hor da bat. Buah, ke ba. Buah, tío, oso gogorra hasieratik, Guztien ez dugun frangotiradore hori. Gainera beste aldean ere badaude. Buah, ke ba. Buah. Ya está, akabauta. Oso motxa izan da hau, Bai. Ah, Du edo oso motxa da, ez dago erdi mailako ezer. jo. Bekaina bestia juninda. Pregunta oso gutxi. Ni ja bai, ja denpora moztu. Bai, ni ere moztuko du zuzenekoa. Ba, mi esker zuzenekotik pasa zareten Guzti hori. norbaiti edo. Horrengoan. Agur. Agur dan hori, agur. Dago txarto.